Mugarik gabeko korrika ekimena eginda igandean. Hendaian hasi eta Bidasoa ibai ertzetik Lapurdi eta Gipuzkoa arteko muga birritan gurutzatu dute batzuek, oinez eta bestek korrika, etorkinek bertan pairatzen duten egoera salatzeko. Surtout pour mettre en lumière les enjeux qui sont autour de la frontière. Batez ere mugan ditugun erronkak mai gaineratzeko. Frantzeko gobernuak mugak itxi dituelako arrazoi faltsuak erabiliz. Terrorismoaren aurka hartu duen erabakia dela dio, baina benetan migrazio politika jakin bat sustatzeko egin du. Honek ondorio latzak utzi ditu gure lurraldean. Bereziki, hainbat pertsona ito direlako ibaian muga gurutzatu nahian. Au cours des dernières années, avec la crise migratoire. Akti elkartea, ekimenaren sustatzailea, 2003an sortu zen Baionako fakultatean. Eta urtero, mugaz gaindiko lankidetzarako masterreko ikasleek proiektu bat osatzen dute honen baitan, eta urtengoa mugarik gabeko korrika izan da. On essaie un peu de prendre la frontière et de jouer avec. Mugarekin jolasten saiatu gara nolabait. Begira, muga birritan igaro dugu 30 minutuan eta ez zaigu ezer gertatu. Baina aldiz, etorkinengan, eragin makurrak dituen itxiera bat dugu. Baita inguruan bizi diren eskualdeko biztanleengan ere, honek sortzen dituen autopilaketak kasurako. Don d'Arabie, donc c'est surtout au niveau de ça. Egoera horren testigu dira egunero muga gurutzatzen duten 100 biztale. Eta horrelako ekimenak garrantzitsuak direla uste dute kontzientzia pizteko. Bai, ongi da horrelako iniziatibak izatea, elkarte asko daude lanian honen inguruan eta pixkat gizartia dar sensibilizatzen dan. Irunen egiten dut lan eta egunero pasatzen dut muga eta oso gogorra da hemen gizaki batzuei ematen digun harrera eta harrera falta kasu honetan. Lapurdin, Gipuzkoan edo Nafarroan bizi inguruko biztalek ez dute huts egin nahi izan. Eta Hondarribiko emazteen running taldeko kideak ere beren babesa ematera bertaratu dira. Egunerokotasunan dakagun gai triste bat da eta esan zigutenean lasterketa hau egingo zutela argi izan genuen etorri behar ginela oneri apoioa emateko edo gure laguntasuna eta elkartasuna emateko. Baina herritarrak bakarrik ez, baita hautetsiak ere. Lehenik erakusteko mugarik ez dela Euskal Herrian eta baita ere ongi etorriak direla etorkinak eta bide berdinean ere kirola pixkat egiteko. Izan ere gaur kirola bai, baina lehia ez baitzen inondik ere helburua. Ez dugu lasterketa egiten, baina denek elkarrekin korrika eta... Tantaka, itsasoa osatzea baizik. Ekintza txiki guzti horiek lagunduko dute jendea zerbait handiagoa lortzen, pixkanaka. Beraz, espero dugu ekintza horrek ere bai lagunduko duela gauzak antzunarazten edo aldarazten pixka bat gehiago. Bidasoa ibaia berriz ere bizi bide izan dadin, eta ez honen ebasle.